Bueno, ongi etorri, eskerrik asko, etorri zaten hoi. Gaurkoan hemen elkartu gara, Euskal Herriko festetan animalia ematen zaien erabilaren inguruan hausnarketa bat egiteko, eta barne refleksio prozesu bat hasteko Euskal Herrian. Eta jarraian euskeraz eta gazteleraz irakurriko dugun manifestuak, 40 kolektibo politiko eta sozialen babesa dauka. Orduan, bueno, irakurketarekin hasiko naiz. Euskal Herriko festetan urtero ehunka animalia gatibatzen, esplotatzen eta erailtzen dira. Sokamuturra, idi eta zaldi demak, ahari jokoak, zezenketak, arrantza eta iza txapelketak, animalia erakusketak, zaldi edo asto lasterketak, adibideak amaiezinak dira, baina ezaugarri bat dute amankomunean, injustuak direla. Festen inguruan gertatzen diren ekitaldi hauetan, gizakiak ez diren norbanakoak haien interesen aurka erabiltzen dira. Gainean ibili, haiekin dibertitu edo hauei tiro egiteko. Jakinda beste animaliek guk bezala aske bizi eta errespeta daitezen nahi dutela, uste dugu ekitaldi horiek eraldatu egin behar ditugula. Hori ikusita, askekintzak Euskal Herriko festen inguruan inoiz egin den ikerketarik eta informazio bilketarik handiena egin du. Azken lau urteetan, ikusentzunezko milaka ordu eta argazkitan bildu du herriz herri animalia esplotatuek pairatzen dutena. Dokumentazio horrek argi erakusten du festetan gainontzeko animaliak haien borondatearen kontra erabiltzen direla eta izugarria dela sufritzen duten zapalkuntza. Herri gisa, lotsagarria da horrelako praktikak onartu eta gure privilegioak erabiliz gizakiok beste animaliak esplotatzen jarraitzea. Ondorioz, dei egiten dizuegu Euskal Herriko jai batzorde, instituzio, kolektibo, eragile eta norbanako guztioi festetan animaliak erabiltzeari utz diezaiozuen. Gure aldarrira atxiki zaitezteten eta gatazka honetan botere gutxien duenaren alde egin dezazuen. Historian zehar, gure herriak aurrera pauso ugari eman ditu, harrotasunez, jendarte justuago bat sortzearen alde. Orain, ordua da festetako animalien erabilerari aurre egiteko. Bada garaia, festa guztiontzat, beste animaliak errespetatuz eta berdintasunean ospatzeko. Honekin, Euskal Festetan animaliek pairatzen duten zapalkuntzarekin bukatzeko kanpainari ekiten diogu. Festak ospatu eta animaliak askatu.